Bueno, nik uste dut jende asko dabilela mundukoa izan nahian, baina bakoitza bere mundukoa gara eta bere mundua non hasten da. Ba, bakoitza bere nitik eta ni hori eraikitzeko ama hizkuntza eta aitaren etxea behar ditugu. Hortarako derrior bertako produktuak behar ditugu, bertako hizkuntzan eginak, eta hor iruditzen zait nei Goierriko hitza bezalako edabideak eta komunikabideak behar beharrezko ditugula.